herria, txosa, musika, dantza, poteoa, jaigiroa, aldarrikapena, unai, arbe eta pixota, euskaraz bizi nahi duen herria, karrobateoak, Aitor eta Galder euskal herrien nahi dituen gazteria, gaiteroak, temuzkilaru, txarangak, gaua eta eguna, hotza eta beroa, aurra eta heldua, parranda eta deskantua, erasotua eta erasotzailea. Guztiok ondo pasatzen egiteko gara, eta jaikiroaz gozatzea izango da denon asmoa. Tamalez, ezer gutxi falta izaten da gure asmoak zapustu eta parranda pikutara bidatzeko. Eta ez gara ari eguraldiaz, zerbeza txepelaz edo tabernetan egoten den bere ito garriaz. Milaka parranda zapustu diguzuen okin ari gara, bai, zuetaz ari gara, erasotzailez eta horiek babesten dituztenez. Erasotzailez eta konplizeez ari gara, eta ez badakizu egoten, ez etorri. Arrasateko txosan batzordea osatzen dugun eragile guztiok, mezu argia daukagu zuretzat eta baita zure lagunentzat ere. Ez izan, konplize. Baina zer da konplize izatea? Konplize izatea txosnetan protokoloa aktibatu dela jakin eta txosna batzordeko kideen egitekoak zarantzan jartzea da. Konplize izatea tabernan egon eta zure lagun babosoari ezer ez esatea da. Konplize izatea zure burua zarantzan ez jartzea da. Konplize izatea norbera eta ingurukoak erasotzaile izatea ezinezkoa dela pentsatzea da. Konplize izatea eraso bat ikusi eta beste aldera begiratzea da. Konplize izatea hori guztiak eta gehiago ere bada. Erantzunkizuna zuena da. Zuek zarete erasotzaile potentzialak edo eta erasotzaile potentzialez inguratuta zaudetenak. Zuena ere bada ardura. Denon kontua da espazio seguruak bermatzea. Orain arte ez duzu ardurarik ez gutxieneko erantzunkizunik hartu nahi izan gune seguru eta goxoak bermatzeko bidea. Agian, aurtengoa izan daiteke zuen urtea. Horregatik, autodefentsa transfeministaz armatu gara aurten ere. Auto, gu geu, gai garelako eta salbatuko gaituen inor beharrez dugulako. Defentsa, legitimitate osoa dugulako eraso ororen aurrean erantzuteko. Eta transfeminista, errora jotzen dugulako harreman eredu berriak sortuz. Gora borroka feminista!